Baina gaur hementxe elkartu gara, Usurbilgo zutegi, areto eder honetan, eta hementxe dago gurekin bertako alkatea den Agurtzane Solabarrieta, eta berak ere ongi etorri eman nahi digu. Beraz, Agurtzane, nahi duzunean? Ongi etorriak Usurbilera. Guretzat plazerra da, orea da, Usurbil Landao Lasarien topaleku izatea. Izarok aipatu duen bezala, aurtengoa 7. edizioa da, eta pozgarria da benetan zutegiko areto hau, lehen sektorearekin konprometitutako Gipuzkoako bazter ezberdinetatik etorritako pertsonez, ekintzailez beteta ikustea. Eta begi honez hartzen zaituztegu ekitaldi eta seguru ere lagun arte honetara etorri zareten guztioi. Abagune hau probestu nahiko nuke, lehen sektorearen alde lan egiten duzuen erakunde, landa garapenerako elkarte, norbanako, zein elkarte guztiei, Usurbilgo udalaren eta Usurbilgo herriaren izenean gure esker ona erakusteko. Gipuzkoa eta Euskal Herri jasangarriago eta bizigarriago bat eraikitzeko bidean ezinbesteko zaretelako. Inoiz baino gehiago lehen sektoreak eta landa eremuak zuen beharra du. Egunotan lehen sektoreko langileen mobilizazioak non nahi ikusten ari gara. Lehen sektorea mobilizazio historikoak egiten ari da, baina aldarrikapenak tamalez ez dira berriak. Aldarrikapenak ere historikoak dira. Eta historikoak dira, historikoki ez dutelako seguru behar bezalako erantzunik izan. Eta horrek agerian uzten du nekazaritza politikan sakoneko aldaketak egiteko beharra eta akordio zabalen beharra. Lehen sektorearen gainbehera eten eta irtenbide iraunkorrak proposatzeko. Ezinbestekoa da nekazaritza iraunkorra eredua oinarri hartuta, elikadura sistema osoa kontuan hartuko duen politika integral publikoak eraikitzea. Elikagaien jatorria eta kalitatea ziurtatzeko, ekoizpenaren dibertsifikazioa sustatzeko multinazionalekiko autonomian, ekoizle zein kontsumitzaileentzat prezio duinak ezartzeko, erreleboa bermatu eta belaunaldi berriak lanbidera atxikitzeko, lanbaldintzak eta pentsioak hobetzeko eta bar luze bat. Azken batean, elikadura burujabetzan urrats sendoak egiteko. Eta gaur hemen saritu diren proiektuak, proposatu diren proiektuak akulu dira bide horretan, eta zentzu horretan berriro ere mila esker eta bejon deizuela. Herri bat zer den irudikatzen dugunean, bertako balioak identifikatzen ditugu, eta Usurbil zer den galdetzen digutenean, herri euskalduna dela esaten dugu, herri bizia sozialki eta kultura arloan, ingurumena eta bere paisaia zaintzen duena, izan Handatza mendia, herri berak edo baserria kasu, herri konprometituan, gizarte justuago eta zoriontsuago baten lanean aritzeko prest dagoen herria. Hori da Usurbil gure imaginario kolektiboan. Horregatik nik ezin dut ulertu gure herria lehen sektorerik eta baserririk gabe. Jabetzen naiz ez dituela unerik gozoenak bizi, horregatik esfortzuak biderkatu beharrean gaude. Etorkizuna duen lehen sektore bizia edukitzeko. Handatzako mendia, herriberako lurrak, Usurbilgo baserriak eta nekazaritza lurrak zalantzari gabe Usurbilgo etorkizunaren parte dira. Horregatik beharrezkoak ditugu oinarrizko azpiegiturak, esate baterako, egunerokotasunerako beharrezkoak diren landa bide berrituak, edo lana eta bizitza errazteko ezinbestekoa den banda zabala, ur hornidura eta saneamendu egokiak, edota garraio eta mugikortasun behar berriak haseko dituzten zerbitzuak. Baserritarren egoera ere ez da erraza eta horregatik udaletik hasi eta beste erakunde guztietan dauden laguntzak handitu beharrean izango gara. Bide eta aipatu dudan herri proiektu horretan sakontzen jarraitzeko, dudik ez daukat,
oso lagungarria izango zaigula gaur hemen ezagutuko ditugun proiektuak. Eredu eta guretzat inspiragarri. Eta elkarrengandik ikasiz eta elkarlanean arituz egingo dugu aurrera. Beraz, mila esker, guretzat benetan gaurkoa ere aukera paregabe izango delako. Ongi etorri. Sektore landa eremu bizi eta indartsu baten alde garapen horren baitan lan egiten du Landaola Federazioak, eta gurekin gaur hemen dugu bertako batzarrekide bat ongi etorria emeteko ere. Edurne Matiasi. Egun on denoi eta Landaolaren izenean mila esker hemen egoteagatik. Guretzat bereziak dira Landaola sariak, azken batean Gipuzkoako landa eremuan egiten den ekarpena saritzen delako, eta hori guretzat ezinbestekoa da. Hortaz, jarraian aipatuko dira izen-abizenak, eta mila esker eta zorionak aldez aurretik saritu guztiei. Landaola Federazioa osatzen duten 6 landa garapen elkarteekin batera, elkarrekin lanean dihardute bestelako administrazio publikoetako entitateek ere, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza kasu. Horregatik ere gaur hemen ditugu bertako ordezkariak, eta lehenik eta behin hitza eman nahi nioke Gipuzkoako Foru Aldundiko nekazaritza eta lurralde orekako zuzendaria den Arantxa Aristimuñoli. Asko, Gipuzkoako Foru Aldundia gaurko ekitaldi hontara gonbidatzeagatik, badakizue gurekin elkarlanen edo eguneroko hontan zabiltzatenak behintzat Foru Aldundien departamentu berri bat daukeula, lurralde oreka berdea deitzen dana, guretzako albiste oso bat izan zen, eta nik uste Gipuzkoko landa eremuntzako ere baietz, ez? Departamentun izenak beak asko esaten du, lurralderi erreferentzia egiten dio, lurralde orekatu bati erreferentzia egiten dio, eta gaina lurralde hau nolakoa nahiko genduken izatea, berdea, ez? Hau da, baserritarrak, eta lehenengo sektorea bizirik euko duen lurralde bat, ez? Gaur protagonistak ez gea gu, sarituk zeate, ez gea luzatuko, baina bai esan nahi nizuekela, gure egunerokotasune landa eremun eta landa eremu hobe bat izateko lanen jarduten deula, eta landa eremu hori bizirik nahiko gendukela, eta badaki topiko bat dala, baina nahiko gendukela baita ere landa eremu horrek, urbanok dien eremu hoien bizi baldintza gutxinez aukera berdinek izatea, ez? Eta hor aktibidade bezala eta aktibidade ekonomiko bezala eta ingurugiro zaintzaile bezala baserritarra ikusten deula, eta guretzako beti presente daun eragile bat dala, ez? Orduan, jardun hortan landa garapen elkarteekin bidelagun izaten gea, aurreare hala izaten jarraitzea nahiko genduke, eta gaur hemen sarituko dien pertsona horiek nolabaitea adierazten dute landa eremu hortan bizie badaola, ez? Eta beste topiko bat da, halako sariketak balio izaten digutela, bistaratzen ez da, edo gizarten igual ikusgarritasun gehiegi ez dauken ekimen horiek eta erakusteko, eta nik Landaola animatuko nuke jarraitzeko ahalegin hontan, ez? Garrantzitsu edalako albistegitan edo egunkaritan edo landa eremuko aktibidade horiek ikustaraztea, ez? Eta horien atzen pertsona daudela, histori pertsonalak daudela, eta zorionak irabazi dezuena, edo ezakite jakingo ditugu saridunek zeintzu zeaten, baina zorionak baita ere aurkeztu zeaten guziri, ez? Zezuet danon atzetik badaude ideak, proiektuk, nahiek, desiok, ilusiok, ez? Eta nik uste hori behare saritu egin behar dela eta ikustarazi egin behar dela. Eta esan bukatzeko, badakizue, batzutan asmatzen dugu, beste batzutan ez, baina Foru Aldundi bezala hor gaudela, gertu egoten saiatzen gehala, eta aurreare ala nahiko gendukela. Venga, eskerrik asko. Berak aipatu duen bezala, landa eremua, hiria eta herriaren arteko zubiak eraikitzea eta sustatzea zein garrantzitsua den. Landa eremu berdea dugu, ederra dugu Gipuzkoan, eta landa eremua itsasertzeraino ere iristen zaigu. Eta hemen dugu gaur gurekin Eusko Jaurlaritzako landaren eta itsasertzaren garapenerako Europar politiketako zuzendaria. Eta bera gonbidatu nahi dut eskenatokira orain Jone Fernandez Anderea. Eskarri etorriak Landaola sarien ekitaldi honetara.
Eskerrik asko, Landaola Federazioan barne zaudeten landa garapen elkarte guztiei, beste urte beten, Eusko Jaurlaritzari Landaola sari banaketa ekitaldi honetan parte hartzeko luzatu diguzuen gonbiteagatik. Urte bete pasada, azkar pasada, ezta? Beraztegin, aurrek urtean egon ginen momentutikan, eta, ziur nago, bai zuek baigu, erakunde bakoitzean, elkarte bakoitzean, gauza asko udaletxetan, gauza asko landu ditugula azken urte honetan. Proiektu asko gauzatzen ari gea eta zuek ere gauzatzen ari zarete. Landa garapena oso politika transversala da, lehen alkatesak ere aipatu ditu zenbat gai jorratu behar ditugun landa eremuak bizirik egoteko. Bai baserritarren bizitza kalitatea hobetzeko, baita landa eremuetako beste biztanleei azpiegitura zerbitzu duinak eskaintzeko, enpresak sortu eta daudenak egonkortzen laguntzeko, eta baita ere ekintzaileei behar duten aholkularitza eta babesa emateko. Hauek dira beste gauza eta proiektu askoren artean bultzatzen saiatzen keren proiektuak eta lantzen ditugun kontenido batzuk. Egia da, baserritarrak epatu dituzuela zuek ere, guk ere argi daukagu, ez daukagula landa eremurik nekazaritza benetan sektore gabe, eta oso konstiente gera, azken asteetan landa eremutik baita ere lehen sektorearen kezkak eta ondoeza nola kaleratu diren, eta bai Jaurlaritza eta kasuetan Gipuzkoako Foru Aldundia nekazal sindikatuekin, mendako ordezkari bat, elkarnaldean ari garela irtenbide hoberenak topatzeko asmoarekin. Orduan, ikusten duzuen bezala, landa garapen politikak bai behar du ikuspegi integral bat, eta horrela saiatzen ari gea bintzat, gure lanketa egiten, eta baita ere berdintasun ikuspegia barneratuz. Baina, politika hori proiektuak sortzen eta laguntzen gauzatzen dugu, eta horregatik, baita ere, Landaola sariak ekimenak garrantzia du guretzat ere gure herrietan, gure landa ingurunean, horren alde egiten ari den lanaren errekonozimentua egitea uste dulako oso garrantzitsua dela. Egiten ari zaten lan hori balioan jarri, gizarteratu, bai bertako biztanleentzat, baina baita ere kanpokoentzat, hirietan bizi direnentzat ikus dezaten benetan gure landa eremuak bizirik daudela, eta kasu honetan dinamismo horren erakusleioa izango dalako baita ere gaurko ekitaldi hau. Eta bukatzeko nire aldetik eta Jaurlaritzaren izenean sarituak izango zareten pertsonei hemendik zorionak luzatu, eta Arantxa Aristimuñok baita ere esaten zuen bezala, ez bakarrik zuei, baizik eta landa eremuan alde lan egiten ari zareten guztioi esker onak eman, denon arteko eta elkarlaneko lana benetan beharrezkoa dela,